amak esan dit etxeko errenta pagatzeko dirurik ez zu benta. Illa egingo dion mesere, hilabetian gehienaz ere itxoitia. Bada zierto dela ematia, pasa baino lehen hilabetia. Logratutzia errezalare, nahi zorita beste zer nahi gauzare. Seguru dala esan amari, zu baldin bazatoz mandatari, dudarik gabe, nere borondate onaren jabe, zuzera Juana Bixenta Olabe. Beraz bertatik nua etxera, amari poza hundi bat ematera. Orainari jo nagusi jauna, presakanoa amaren gana. Ez zaitez juan, portatu zaitenik nahi moduan, geatu zaite gaur nere onduan. Gainera berriz Juana Bixenta, utziko dizuet etxeko errenta. Kito zorbida zuten guztia, kumplitzen baidazu kutizia. Lotsa gogorra, sufritzen dago gaur nere ondra, penak malkuak derizkitorra. Nik ditut kulpak ez egin egar, olakorik ez nizun esan behar. Bihotzian sentitzen dut mina, zuri ofentsa hori egina, maldizidua. Ez dakit nun neukan huizidua, eskatzen dizut barkazidua. Orduan, Juana Bixentak ikusiz nagusi jaunak barkazioa eskatzen ziola, zer egingo zuen ba? Barkatu zion. Orduan nausiak ziaro liluratuta ikusiz Juana Bixentak hain ederra izatez aparte, hainbesteko birtutia beregan zeramala, ziero txoatuta perarekin ezkontzeko eskatu zion. Ta neskak, pixka bat pentsatu ondoren, asko ez ba ez padre, baiezku eman zion. Baina nola txorua etzan, esan zion ba ez padre, urrengo goizean joan zedila beraren amaren gana, baimena eskatzera kortesiak eskatzen zuen bezala, eta nagusi jaunak honela egin omen zuen. Eldu zanian urrengo goizan, nagusiak zuben kumplitu hitza. Joan zitzaion amari etxera, andretzat alaba eskatzera, amatxit firme, hartuta gero bila informe.
gelditu ziran biak konforme. Dama gaztiak ez egon lotan, begira zaitezte ispilu hortan. Gustatu eta birtute derra, andretzat hartu bere maizterra, du nagusiak. Horla irabazteko graziak, saia zaitezte beste